Han ezkerrera, nora kasua. Aupa lagunok, gaur leku zehatz batera heltzeko instrukzio sinpleak emango dituzu. Begira, gaur Euskal Herriko jatetxe ezagun batean nago. Nora etorri naiz? Donostiako Arzak jatetxera etorri naiz. Bideo pasarte honetan, Ikerrek Amaiari bazkaltzera nora joango diren galdetuko dio. Nora joango gara? Ez dakit. Arzak jatetxera. Ez pasa. Tira, eguneko menu bat. Adibidez? Eta non? Han aurrean ezkerretara badago jatetxe polit bat. Oso ongi. Hori bai, xampaina eskatuko dugu, Norabidea adierazteko, nora galdetzailea erabili du Ikerrek. Nora galdetzaileak ekintzaren norabidea adierazten du. Nora joango gara esaldia, honela dago eratuta. Nora galdetzailea eta aditza. Nora joango gara? Arzak jatetxera joango gara? Galdetu dio Ikerrek Amaiari. Izena, Arzak jatetxea, nora adierazten duen da deklinabide markarekin eta ondoren aditza. Eta nola ematen ditugu toki batera joateko instrukzioak? Ikusi adibide hauek. Biratu eskuinera, jo aurrera. Lehendabizi, aditza partizipioan jartzen dugu. Biratu edo jo. Eta ondoren, izena, era, nora kasuaren bukaera erantzita. Eskuinera edo aurre da. Instrukzio sinpleak emateko, leku adberbioak ere erabiltzen ditugu. Ikusi adibidea. Aurrean, ezkerrera badago jatetxe polit bat. Hara joango dira Iker eta Amaia. Nora, hara. Aurrean, ezkerrera dagoen jatetxera. Orain, osatu esaldiak. Zer galdetu dio Ikerrek Amaiari? Nora joango gara, ala noiz joango gara? Nora joango gara? Zer proposatu dio Ikerrek Amaiari? Arzak jatetxe da joango gara? Instrukzioak emateko honela esango dugu. Jo aurre da. Orain leku adberbioa erabili eta osatu esaldia. Aurrean, ezkerrera badago jatetxe polit bat. Hara joango dira Iker eta Amaia. Instrukzioak emateko. Aditza partizipioan emango dugu eta izenari nora kasuaren bukaera, era, erantsiko diogu. Norabidea adierazteko, izena, nora kasuan eta aditza erabiliko ditugu. Nora deklinabide kasuaren bukaerak singularrean, pluralean, mugagabean eta leku izen bereziekin. Norabidea galdetzeko, nora galdetzailea eta aditza erabiliko ditugu. Leku adberbioak nora kasuan. Ondo izan eta hurrengora arte.